2023an Euskararen aurkako oldarraldi judizialak bazterrak astindu ditu, baina modua eman du Euskal komunitatea batzeko eta ozen erantzuteko. Euskal Herrian Euskararen aurka ari diren honetan, Euskara ofizial egin da Europan. Kanpoan bai, baina etxean oraindik ez. Begira bestela, egora. Euskararen legeak ezarritako zatiketa irudikatuz itxi dute urtea. Edo iparrera. Ipar Euskal Herrian, Beskoitzen, ikastola lurrak erabiltzeko baimenik gabe utzi du herriko etxeak. Itzalak argiak bezain beste edo gehiago dira, baita Osakidetzan ere. Eri dago Euskararen ikuspegitik. Langileen erdiek baino ez baitute betetzen hizkuntza eskakizuna. Baina dena ez da itzala edo iluna. UEMaren 6 udal gehiago batu dira 2023an. Euskaraldian parte hartu dutenen bi herenek gehiagotan egiten dute euskaraz. Gidabaimena euskaraz ateratzeko materiala prestatu da. Eta datorren urtean ere elkartuko gara euskararen normalizazioan aurrera pausoak emateko. Herri gogoa pizteko. Besteak beste, 23. korrikan. Arro herri!